Euskal Administrazioak aurrekontuak finkatzeko prozesuan murgilduak daude bete-betean hilabete hauetan. Euskal Autonomia Erkidegoan gobernu osatzen duten bazkide gehiengoa dute, baina Gipuzkoan berriz beharra dago. Gipuzkoako 2025 urteko aurrekontuen negoziaketen berri izateko gurekin da Maialen Iriarte Etxebilduko batzarkide egunon. Egunon, mila esker. Jakin nahi dugu, nola doaz 2025 urteko aurrekontuak osatzeko negoziaketak? Nik esango nuke negoziaketa horiek ez direla hasi. Guk diputatu nagusiari Euskal Herria Bilduk 4 erakundeetarako egindako akordio globala eraman genion lehenik eta behin, uste genuelako eraginkortasunaren ikuspuntutik eta kontuan izan da herri honek dituen beharrak horrela egindako planteamentu batek askoz ere onura gehiago ekarriko zizkiola herri honi. Ondoren eraman genion Gipuzkoara deklinatutako proposamen bat hortik abiatua hain zuzen ere, eta hirugarrenik eman diogu gure proposamena dirutan aurreratu dugun bezala, 42,82 milioiko emendakinak egin ditugu, eta emendakin horiek perez daude. Edozein kasutan ez gara hori negoziatzen hasi, eta iruditzen zait foru gobernua berandu dabilela, hain zuzen ere azaroaren 29an amaitzen delako emendakinak aurkezteko epea, osoko bilkura, osoko zuzenketarik balego abenduaren 13an izango litzatekelako, eta badagoelako zer negoziatu. Gaur, prentsaren bidez jakin dugu, datorren astean duela asmoa diputatu nagusiak berriz ere elkarrizketatan hasteko edo, baina iruditzen zait berandu gabiltzala. Hain zuzen, berriki Pello Txandianok banatu egin ditu Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen negoziaketa eta fiskalitatearen erreformaren negoziaketa. Ez dakit, ikusita proposamen orokorra egin zela, orain batetik badela fiskalitatearen azken aipamen hori, Euskal Autonomia Erkidego mailan, zuen partetik azaldu duzuna. Ez dakit, pixkat eragiten dute instituzioen arteko negoziaketa hauek eta erritmo ezberdin horiek? Eragin beti eragiten dute, ezta? Baina edozein kasutan argi dagoena da momentu honetan Eusko Jaurlaritzan badutela gehiengoa, gauza bera Bizkaian eta Araban eta Gipuzkoan ez dutela gehiengorik, eta horrek bai eragiten duela. Aurrekontuak ateratzeko ardura gobernuena da, gobernuek egin behar dute ariketa hori, eta gobernuek jarri behar dituzte nolabait esateko pilak, baldin eta aurrekontu berriak egongo badira. Fiskalidadea eta aurrekontuena momentu honetan bi karril ezberdinetan banatu dugun arren, karril berdineko kontu bat dela jakinda eta oso kontziente garelarik egin dugu. Besteak beste politika publikoak aurrera eraman ahal izateko dirua behar delako, eta gu guztien dirua eta herri honen aberastasuna nola banatuko den jakitea ezinbestekoa delako. Baina badira eztabaida konplexuak, eta momentu honetan aurrekontuenak badauzka epe zurrunagoak, eta erabaki dugu guk ere era malguan jokatzea eta aurrekontuei begiratzea, eta gero fiskalidadeari begiratzea. Gogoratu nahi dut Gipuzkoan akordio bat erdietsi genuela Euskal Herria Bilduk Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak gai honen inguruan, naiz eta gero beraiek beste zerbait proposatu diguten, eta guk akordio horretan lortutako oinarrizko bide horri eutsi nahiko diogula, halabeharrez negoziatu beharko baitute hau ere Gipuzkoan. Justu hori bera galdetu nahi nizun, Gipuzkoako ponentziak lanak aurreratu zituen, fiskalitate politiketan, gerosiago, akordio horren ostean heldutzen EAJ eta PSren arteko hitzarmena. Aurretiaz egindako lana edo eta ponentzian lortutako adostasun hori baldintzatuko du EAJ eta PSren akordioak? Baldintzatu nahiko du. Horretarako egingo zuten, ez daukat zalantzarik, edozein kasutan errepikatuko dizut, Gipuzkoan ez dute gehiengorik. Eta uste dut gainera, politikan badela gauza bat azpimarratu beharrekoa. Hau da, Gipuzkoan aritu ziren lanean aditu eta arituak, ia 60 pertsona pasaziren ponentzia horretatik, eta egin zuten beraien ekarpena. Eta ondoren akordio bat egin genuen, zertarako balio dute akordioak gero forma eman, eta akordioiek jasotzen dutena bilduko espalin badugu, kasu honetan fiskalidadearen erreforman edo beste edozein gaietan. Zertarako da?
Beraz, akordio hori egin bagenun, ulertzen da, Gipuzkoatik abiatuta, eta Gipuzkoa guk herri baten abanguardia esaten dugu, ezta? Gipuzkoatik abiatuta, fiskalidadea eraldatuko badugu, ze orain aurkeztu digutena beste gauza bata, hor jasotako oinarri horietan behintzat edo oinarri horiei behintzat heldu beharko geniekela. Horre, aurrekontuetara apur bat itzuliaz, 53 milioiko proposamenak dauzka etxe bilduk, hor, jakin dugu nola aletzen diren, diru kantitate hauek, zeintzuk dira lehentasunak eta zer nolako proposamenak eraman dituzte foru gobernura? Bueno, guretzako lehentasun behinena zaintzaren inguruan aurrera urratsak ematea da. Euskal Herria Bilduk ongi dakizun bezala, uste du zaintza sistema publiko komunitario bat behar dugula, eta herritarrek ongi ulertu dezaten, gaixotzen garenean, osakidetzara joaten garenean, edo eskola daukagun bezala, ezta? Ongizate estatu batean, balin eta benetan demokratikoa izango balin bada, herritarrak benetan zainduak izateko eskubidea dutela. Zentzu horretan, guk gauden tokitik bide hori urratzen hasteko neurriak dira mahai gainean jarri ditugunak. Batetik, mendekotasun balorazioei azpimarra egin diegu, besteak beste, pentsatzen dugulako mendekotasun balorazio horiek azkarrago egin behar direla, eta guk uste dugu hilabeteren mugara iritsi beharko genukela. Beste alde batetik, herritarrak zaintzen zerbitzuagatik gutxiago ordaindu dezaten kopagoaren inguruko indizeak errebisatzea ere eskatzen dugu, era horretan esan da bezala, zaintza zerbitzuengatik ordaintzen dugun kopuru hori, oraindik ere ordaintzen dugun kopuru hori gutxi txikiagoa izan dadin, eta jende gehiagorentzat, eta batez ere jende zaurgarrienentzat bide hori erreztu alizateko. Beste alde batetik kontuan izan da gaur zaintza nola banatzen den, iruditzen zaigu oso importantea dela, udalei ere zaintzak beraien herrietan dituzten zaintza ereduak garatu alizateko eta etorkizunean zaintza ereduiek bermatuak izateko diru funtsak handitzea. Uste dugu irabazi asmoa zaintzatik atera egin behar dela. Zaintzarekin ezin dela negozioa egin. Eta hirugarren sektorea zaintza zerbitzu honen erdian jarriz, hirugarren sektoreari behar dituen bermeak emanez eta hirugarren sektorearekin kolaborazioan, hainbat herritan Euskal Herria Bilduk abiatuta egin duen bezala, bide seguruago bat eman behar zaiola hirugarren sektoreari ere, ezta? Eta era honetara, pixkanaka abiatu zaintza sistema komunitario horretarantz. Hori da gai azpimarragarrienetako bat. Beste alde batetik, transizio ekosozial honi begira, bazio isukretak murrizteko, energia komunitateak sustatzeko, hemendik aurrera ditugun erronken aurrean egin beharreko deliberazio prozesuetarako ere, uste dugu, gure arreta jarri behar dugula, eta arreta jarri dugunean, besteak beste horrek dirua ere esan nahi du, ezta? Eta horretaz gain, uste dugu azkeneko urtetan, jendeak erreztasunak izan dituenean garraio publikoa hartzeko, garraio publikoa gero eta gehiago erabili dela, eta gugan ere ohitura horiek aldatzen ari direla. Beraz, eskatzen dugu 150 murrizketaraino behar dena, diputazioak ere jar dezala ohitura horiek gehiago errotzeko eta herritarrek erraztasun horiek izan ditzaten, eta horretaz aparte lan egin beharko da autobusen elektrifikazioan, lan egin beharko da zerbitzua hobetzen eta bar. Euskal industriari begiratzen diogu, egun batean bai eta bestean ere bai ikusten dugu gaur egun Euskal industriak eta Gipuzkoako industriak ze zailtasun dauzkan bai ikuspegi teknologiko batetatik eta baita transizio ekosozial horri begira. Eta guk batez ere Gipuzkoako enpresa txiki eta ertainei begiratu diegu. Horiek dira Gipuzkoako sarean sare horretan garrantzitsuenak, esan nahi dut garrantzitsuenak, gehienak direnak, eta laguntza gehiena behar dutenak, eta uste dugu, zentzu hortan ere, garrantzitsue dela beraiek segurtasun batzuk edukitzea etorkizunari begira, eta gure industriak izan duen pixua mantentzea, eta industriak gainera, orain asko terziarizatzen ari da gure ekonomia, baina industriak lortu duena Gipuzkoan da adibidez, kalitatezko soldatak edukitzea, eta ezta, eta uste dugu garrantzitsua dela etorkizunari begira hori egitea. Eta gero euskarari ere
begiratu diogu euskara behin eta berriro ikusten dugu leku batetik eta bestetik urratua, eta iruditzen zaigu badala momentua eta bat datoz hain zuzen ere orain arte euskararen inguruan izan dugun akordio honen baitan ari diren eragile guztiak jauzi bat eman behar dela. Esanez, eta jauzi hoiek guretik eta Gipuzkoarako nola eman, hainbat proposamen ere egin ditugu, besteak beste ez gehiago luzatzeko. Ez. Baina aletuko ditugu pixka bat ere, zein justu horre zaintzaren arloa, horre EH Bildu bere garaian ere kanpainan aipatu zuen usurbiletik bertatik egin zen mitinetako bat, eta horre baita ere, iraganden urtean, egunotan, izan genuen mugimendu feministaren greba eta hor gakoetako bat izan zen irabazi asmoak alboratzea, baina mugimendu feministak gobernuei bilkurak eskatu ostean erantzunik ez zuten jaso. Ezakit, aukera hau hor bilkurara eramatekoan, zein izan da foru gobernuaren erreakzioa? Bi eredu ezberdin daude, ezta? Eta bi eredu ezberdin horiek talka egiten dute, baina gure ustez ezinbestekoa da irabazi asmorik ez egotea zaintzan, ez negoziorik egitea, zer horrek aipatu duzu mugimendu feminista, eta mugimendu feministak azken urteetan egin du herri honetako huelga orokorrik garrantzitsuena, greba orokorrik garrantzitsuena, eta apelazio bat ere egin digu zaintza erdigunean jartzeko. Zaintzara dedikatzen diran, zaintzan ari diren emakumeei lan baldintza duinak izan ditzaten lana egin genezan, ezta? Eta guk zentzu horretan diputazioari eskatzen diogu akordio politiko bat irabazi asmoa eta negozioa zaintzatik kentzeko. Hor badaude, gero beste motat bateko kolaborazioak eta 3% arteko irabazi bat onartzen duguna, baina ez dugu uste zaintza sistema publiko komunitario bat dagoen arte, hau da, herri honetako herritar guztiek zainduak izateko eskubidea duten arte, negozioak inolako tarterik izan dezakeenik. Horre garraioari dagokionez, elementu garrantzitsu ere izango da Espainiar Estatuko gobernuak zer erabaki dezaken heldu den urterako. Hor, esaterako Eneko Goia ikusi genuen kexu iraganden urtean, aurten ere aipamen bat edo egin dio, ez baldin balego Espainiako gobernuaren finantzak eta hori, hor zer egin beharko zen? Orduan dirua beste leku batetik atera eta herritarrak zaindu. Eta herritarren ohiturak bultzatu. Herritarrei ezin dioguna esan da CO2 isurketa handia daudela eta kotxea uzteko. Alternatibak eman behar zaizkie. Gu guztion kasua da. Ez gera, gu hemen ez dakit nondik atera geranak, gu gera herritarrak, egunero batzutan kotxea hartzen dugunak, garraio publikoa eskura espalin badugu, eta ordukoa espalin bada, eta egokia espalin bada, eta gainera eskuragarria espalin bada. Eta iruditzen zaigu, alegin berezi bat egin beharko dela, garai hontan behintzat, oraindik ere ohitura horiek egonkortzen diran arte, oraindik ere inflazio tasa altuetan asko jetzi da, baino gauden bitartean eta uste dugu, hor alegin berezi bat egin beharko dela, eta gero ikusi, nola egokitzen den herritargoa eta nola eman genitzaken aurrera urratsak, ezta? Baina herritarrei ezin zaie eskatu ez dakit magia egitea. Bezpaldin bazaizkie baliabideak eta lanabesak eskura jartzen, zailki hartu ahal izango dute garraio publikoa eskura ez badute edo lanera eramaten ez baldin baditu edo aisialdi lekuetara eramaten ez baditu. Hori horrela da. Guztioi gertatzen zaigun gauza bada. Hor, industriaz hitz egiten zenuenean bururatorri zaigana da, azken aste honetako albisteare izan dela, Valentziaga ontzitegia akredoren konkurtsoan sartu dela, ez dakit, foru aldundiak beharko lituzke baliabideak esaterako pixkate zailtasun egoeran dauden enpresetan esku hartzea izateko eta parte hartze bate izateko enpresen zati bat erosita, akaso? Nik uste dut, eta hori lehenago ere esan izan dugu, eta gure proposamen globala egin izan dugunean, bai etxe bizitzari dagokionez, etxe bizitza da gaur egungo beste arazo izugarri bat, ezta, eta diputaziotik eskumen gutxiago daude, baina badaude egin daitezken gauzak ere, baina interbenitu egin beharko dela merkatua, eta industriari dagokionez esku
hartzeak egin beharko dira, errotzea bermatu beharko da. Pentsa zazu herri honetan zenbat enpresa desorrotu diran azkeneko urteetan, asko eta asko gainera diru publikoz martxan jarritakoak, ezta? Orduan nik uste dut administrazioak politika publikoen bitartez ere egin behar duela batetik lagundu, eta gero bestetik, bueno, laguntzen dan horren arabera, kontrapixua egin, alduenak gehiago emanez, eta bueno, horrek fiskalidadera garamatza berriro ere, ezta? Eta fiskalidade errotikako bat, eta ez orain presentatu diguten, bueno, kenkari sail bat, ezta? Iruditzen zait, lehenguan galdetzen zidaten, baina zuretzako zer da, ukitu bat edo eraldaketa bat, uste dut dela kenkari sail bat, eta kenkari sail bat izateak gainera gure gaur egungo sisteman arazoa handi bat suposatzen du. Izan ere, errenta txikienak jasotzen dituztenek eta errenta deklarazioa egiteko beharrik ez dutenek, obligazioa ez dutenek, edo beraien soldatagatik ogasunari dirua aportatzera iristen ez direnek ere, ez baitute kenkari hoien onura jasotzeko aukerarik, hori errenta deklarazioaren bitartz egiten da. Beraz, herri honetako personarik zaurgarrienak kenkari hoietatik kanpora geratzen dira. Eta gero badira beste kenkari batzuk, ez dakit txisteratik aterata bezala iruditzen zaizkit, ez da, entzutetsuak izan daitezkenak eta titular baterako balio dezaketenak. Eta oso ondo dago, esatea, kotxe elektriko bat erosten baldin baduzu, egoari hau edo kenkari hau izango duzu, baina gero ongi aztertu behar da zenek erosi dezaken gaur egun egoera dagoen bezala kotxe elektriko bat, eta orduan zein den babesten dana, eta nola banatzen den aberastasun hori, eta aberastasun hori banatzerakoan nik uste dut herri justu batean, eta herri benetan bere buruari demokratiko deitu nahi dionean, zaurgarrianak diren eta gehien behar duten herritarrak eduki behar dituela bere politiken erdigunean. Horre, aurrekontuen lanketan, okerrez banago aipatu zenuen, Gipuzkoaren inguruko diagnostikoa partekatzen zenuela aipatu zen, horre ezberdintasuna berriz honen orientazioa bazela, nabarmendu zenuen, ezakit, pixkat, diagnostikoako amankomuneko puntu horiek zeintzuk dira? Begira, nik uste dut oso argi dagoela Gipuzkoan, Euskal Herrian bezala, ez da, gizartearen zahartzeagatik, zaintza, ebatzi beharreko korapilo handia dela. Eta hori danok esaten dugu, horrela da, eta beste gauza bada, ze ereduren arabera egin nahi dugun. Eta guk uste dugu ezinbestekoa dela edozein personak zaindua izateko eskubidea izatea. Horixe zaintza sistema publiko komunitario baten helburua, eta horregatik hain zuzen ere aurrekontuetara eraman ditugun bide hori egiteko neurriak izan daitezkeenak. Horixe. Besteak beste gainera esango dizut, begira, gogu hauteskundetara aurkeztu ginen proposamen hauek mahai gainean jarrita, eta proposamen hauek herritarrei eskaineta, eta hauteskundeak irabazi egin genituen. Eta orduan, herritarroiei erantzun egin behar zaie. Guk Euskal Herria Bildutik eta gauden tokitik erantzungo diegu, baina iruditzen zait Gipuzkoako gobernuak ere baduela hori erantzuteko obligazioa. Ez dela hemen hauteskunde kanpaina bat pasa eta besterik gertatu. Eta Euskal Herria Bilduri dagokionaz, esango dut, garaian hauteskundeak irabazi genituela, baina gero ondoren etorri diren gainerako hauteskundeetan ere, herritarrek gure ereduan eta gure proposamenetan konfiantza erakutsi dutela, eta horrek ere baduela esangura bat, ezta? Beraz orain, Gipuzkoako gobernuak bi aukera dauzka egin ditzake aurrekontu hauek. Herri honetan marginala dan PPrekin eta gainera oso argi politika publikoak norabide batean jarriko dituenarekin, ze aurrekontu bat ez da bakarrikarik eta kontable bat hori ere bada noski, baina bada ere egingo ditugun politikek hartuko duten norabidea, eta egin dezakearekin, eta egin dezake Euskal Herria Bildurekin, eta orduan eta gehiagoekin Euskal Herria Bildurekin, orduan eta herritarrak hobeto zaintzeko aukera izango dugu, eta gainera orduan eta herritar gehiago sentituko dira kontzernituak aurrekontu honekin, argi eta garbi. Orduan bi aukera dauzka gobernu honek eta aukeratu egin beharko du. Nik uste dut guk gainean jarri dugun proposamena egingarria dela, baina negoziatu egin behar dela, asko negoziatu behar dela, eta esan bezala berandu xamar gabiltzala. Aipatu nahiko nuke ere horre batzar nagusietan EH Bilduk eta EAJak erdibideko mozio baten bitartez erabakitze eskubidea eta estatus berria izpide zuten mozioak onartu zituztela. Pixkat ezakit, ekimen hauek nolako garapena izan dute? Hitz egin da onarpenaren ostean honi buruz?
Bueno, hauek izan behar duten garapena da, orain foru gobernuek horrelaxe delako sistema ez da, bultzatu egin behar dutela bide horretan. Argi daukagu Euskal Herria Bilduk behintzat bai, eta Euskal Alderdi Jeltzaleak ere beste horren beste jasotzen dugu ebazpen horietan, Euskal Herria nazio bat dela, erabakitzeko eskubidea duela, batez ere erabakitzeko eskubidea izan behar duela gaur egun ditugun erronka handien artean, erabaki egin behar dugulako noruntz egingo dugun, eta guk baino hobeto eta gure eskalatik baino hobeto ez dugula egingo, eta gainera ez dugula beste batzuk erabakitzen dutenaren menpe egon behar dugula botere funts ahalik eta handiena ditugun erronka horiei erantzuteko, eta behar ditugula bermeak guk hartzen ditugun erabakiak urratuak izango ez direla ziurtatzeko, ez da gertatu zaio Gernikako estatutuari, 40 urte eta gero lortutako autogobernuaren eta gaur egun dagoen autogobernuaren artean sekulako lezea dagoela, besteak beste lege organikoen bidez eta tribunalen bidez hori urratu egin delako, eta Eusko Jaurlaritzak berak, ez dakit, 500 folioko edo 500 orrialdeko liburu izugarri bat kalderatu zuen, urraketa isila deritzona, ez da, urraketa isil hori, urraketa eskandalosoa izan da batzuetan, baina berdin zait nola den urraketa, guk lortu behar duguna da urraketarik izango ez dugun sistema bat, harreman bat momentuz estatuarekin, gukeu estatu bat garen bitartean berdinetik berdinerakoa izango dena eta respetatuko dena guk hartzen ditugun neurriak, eta hori ebatzi behar den garaian, ez da dira izan Espainiako Auzitegi Konstituzionala ebatziko duena, ze zentzu hortan arbitroa erosia dagoela esango genuke. Lan hau dana egina dago, estatus berrira barterako oinarri eta printzipioak idatzi genituenean horrelaxe batzi genuelako eta horrelaxe akordatu genuelako Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta zati batean baita Podemosekin ere. Orain agian berritu eta aktualizatu egin beharko da botere funtsaren inguruan agian badirelako harreta jarri ez genizien eta hain azkar mugitzen den mundu honetan harreta behar dutenak, baina bide hori egina dago eta bide horretik aurrera egitea tokatzen zaigu, uste dut momentu garrantzitsu bat badela, aukerak ematen dituen momentu bat dela, 78ko erregimenaren pitzadurak izugarriak dira, beste alde batetik gainera eskuinaren eta ultra eskuinaren oldarkeria bai gure herriarekiko, gure hizkuntzarekiko, gure kulturarekiko oso handiak direla, eta uste dut, besteak beste Euskal Herria Bildu bihar Bilboko kaletara horretara aterako da, ezta? Nazio bat garela aldarrikatzera, nazio honek erabakitzeko eskubidea duela, eta bai kaletik eta bai instituzioetatik lan hori egingo dugula eta lan hori nekatu gabe egingo dugula esatera. Eta lan hori nola egin nahi dugun ere esatea azpimarragarria iruditzen zait. Ez dugulako uste alderdikeria nagusitu behar denik, hau herri bezala egin behar dugun zerbait da, herri honek gehiengoak ditu hori egiteko, gehiengoa garelako herri honetan Euskal Herria Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea, gehiengoa delako gainera herri honek erabaki dezakela pentsatzen duten pertsonak gero zer erabaki besterik izango delarik, gehiengoa daukagu honetara biltzen baldin badugu, gehiengo sindikala, mugimendu feminista herri honetan egunero kalean ari diren eta aldarrikapenak egiten ari diren hainbat eta hainbat kolektibo. Uste dut hoien borroka nolabait koherentizatu egin behar dela eta nazio baten eraikuntzaren mesedetan jarri behar dela. Horregatik deitu diogu guk ere orain egingo dugun gure 3. kongresuaren baitan 3. nazio eraikuntza, ezta? Egin dezagun badauzkagun lanabes hauekin, lortu ditzagun lanabes berriak gure herria nazioa den herri hau, aurrera pausu bat eta aurrera jauzi handi bat emateko. Hain justu, jakina da, RCBNGAKUP, Kompromis, Mesper Mallorca eta Kataluniako komunistek parte hartuko dela larun bat honetako mobilizazioan, ez dakit, pixkat batetik, ez dakit, okerrez banago, pasan urtean Juntseko ordezkariak edo egon ziren edo? Ez dut gogoratzen momentu honetan, nik esan diezazuk edana da, zuk ongi dakizun bezala, Katalunian azken urteetan Euskal Herria Bilduk presentzia handia izan duela, eta Kataluniak izan dituen prozesu ezberdinetan, bai judizialetan eta bai gainerakoetan, kaleko mobilizazioetan Euskal Herria Bildu presente egon dela. Adibidez, ni Madrilen egon nintzen, Espainiako Supremoan prozesaren inguruko auzian
observatzaile bezala, ezta, eta gure babesa handia izan da. Gero han, bueno, gauza asko gertatu dira, estatuek ez baititzuzte gauzak besterik gabe egiten, ezta, eta zatiketak eragiteko gaitasun handia baitute, eta seguru aski badaukagu zerikasia ere, badaukagu ez, seguro badaukagu zerikasia Kataluniatik, bueno, nelakoak gertatu ezkero ere, gure arteko zatiketak, gu ezberdinen arteko zatiketak gertatu ez daitezen. Baina bide horretan, guk Kataluniako aipatu dituzun alderdi politiko guztiekin harremanak izan ditugu, harremanak sendotu nahi izan ditugu, gauza batzutan ados egon ez baldin bagera ere, eta guk herri bezala aldarrikapen bat egin nahi dugunean, kalean, autonomia kalean topatu nahi dugunean, eta autonomia kalean, bueno, ilusioz eta pozez, eta preokupazioz garaia preokupantea ere badelako, ezta? Baina ilusio hori eta indar hori erakutsi nahi dugunean, Kataluniako lagunak gurekin egotea garrantzitsua da. Xehetasun guzti hauekin gelditzen gara, Maialen Iriarte, EH Bilduko batzarkide, Gipuzkoako batzar nagusietan, eskerrik asko goizotenetan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei eta mila esker. Informazioaren aria, naiz irratian.